kalte ordaina emateko legeak. Espainiako Senatuak atzoko saioan onartu du biktimei laguntzeko funtsa, ia aho batez aldeko 259 boto izan dira, eta aurkako bakarra. Hasiera batean 25 milioi euro izango ditu funts horrek, baina hilabete batzuk beharko dituzte 100 biktimak lehen ordainak jasotzeko. Funtsaren araudia egin gabe dagoelako. 3 hilabete dituzte horretarako. Biktimen elkarteak Madrilen izan dira eta hainbat euskal senatariren eskerrona jaso dute. Haien presioa ezinbestekoa izan delako legea egin ahal izateko. EAJko Nerea Edo eta EH Bilduko Idurre Bideguren senatariek gogorarazi dutenez, atzo hartutako legearen lehen urratsa Eusko Legebiltzarrak egin zuen funtsa aztertzeko lantalde bat eratu zuenean. Eusko Legebiltzarrak 2016ko urrian egin zien lehen aldiz eskaera Espainiako gorteei. Así que hay una responsabilidad pública de dar respuesta y compensar el daño, porque faltó prevención y faltó acción protectora. Y no podemos olvidar que el amianto sigue entre nosotros. Y ahora corresponde su retirada, pero esta debe ser en condiciones, porque si no vamos a generar más víctimas aún. Esto no se puede consentir. Esta proposición de ley, que crea un fondo de compensación para las víctimas del amianto, llega por fin a la última fase de su tramitación gracias al trabajo incansable y a la perseverancia de muchas personas que en esta carrera de obstáculos no han tirado la toalla. Por tanto, es un día histórico, porque es la primera vez que se aprueba una ley por iniciativa de un Parlamento autonómico, y es un día histórico porque se hará por fin justicia y paliaremos el daño de muchas víctimas. Bestaldetik, Espainiako gobernuak zenbait neurri fiskal iragarri zituen joan den astean, horien artean aberastasun handien gaineko zerga eta sozietate zerga. Neurri horiek ez dute eraginik izango Hego Euskal Herrian, baina hala ere erreforma fiskalaren eztabaida piztu da. Erreforma fiskala eskatu die Orrian Elak Jaurlaritzako lehendakariari Inigo Urkulluri eta Nafarroako lehendakariari Maria Txibiteri. Enpresek sozietateen gaineko zergan gutxienez 25% ordaintzea exigitu du sindikatuak. Michel Lakuntza Ela sindikatuko idazkari nagusia. Oso erra ulertzen da, ez guk esan dugu, enpresen gaineko zergan tipo minimo bat jarri behar dela, 25%. Zer esategu funtsean hor? Orain, ematen ari den errealitatea zein da, enpresa gehienek inoizko etekin handienak lortzen ari dela. Hori eskatzen dugun, 4 eurotatik bat behintzat bideratzea zergetara. Carles Puigdemont, Kataluniako Generalitateko presidente ohia eta egungo eurodiputatuak Europako Parlamentuan salatu du ostegun honetan ERC eta Juntzeko parlamentariekin batera Citizens Lab zentroa apirilean agerian jarri zuen Pegasus softwarearekin egindako espioitza. Horren egiazkotasuna zalantzan jarri dute PPko kideek. Esto ha afectado a nuestras vidas, a nuestra libertad de acción política. Hablamos de forma diferente, dedicamos muchos esfuerzos a intentar protegernos, nos sentimos amenazados, violados en nuestros derechos y en nuestra intimidad. Lan gatazketan berriz Bizkaiko metalgintzan lan hitzarmena negoziatzen ari dira sindikatuak eta patronalen elkartea. Dagoeneko 12 batzar eduki dituzte bi aldeek, baina sindikatuen esanetan patronalak ez du borondaterik negoziatzeko. Negoziazioa blokeatu baitu. Joan den astean bildu ziren azkenekoz eta patronalak proposamen berririk ez zuela eraman ohartarazi zuten sindikatuek. Egoera horrela, gehiengo sindikalak grebara deitu ditu Bizkaiko metalgintzako 52.000 langileak, urriaren 27rako, 28rako eta azaroaren 2rako. Iratxe Azkue, Lab Sindikatuko Industria Federazioko arduraduna. Sektoreko sekulako inflazio tasak eta lan karga handia jasaten ari gara. Enpresek inflazioaren kostuak beren produktuetan aplikatu dituzte. Horrek eragin dezakeen kaltea minimizatuz. Feben aurrera egiteko inolako asmorik gabe. Hori dela eta, negoziazio mailan gehiengoa dugun sindikatuok Bizkaiko metalaren sektorean 3 greba egun berri deitu ditugu. EH Bildu eta Elkarrekin Podemos taldeek uste dute funtsezkoa dela Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan osasun publikoaren lege bat izatea, baina ez dute babestu Eusko Jaurlaritzak ondu duen proiektua. Atzo ekin zioten osasun publikoaren lege egitasmoa Eusko Legebiltzarrean tramitatzeari eta Gotzone Sagardui osasun sailburuak proiektuaren nondik norakoak azaldu zituen batzordean. Han azaldu zuten
taldeek euren jarrera oposizioaren iritziz arauak zehaztasuna falta du eta hainbat esparrutan hutsuneak ere bai. Lege egitasmoari buruzko zalantzak agertu zituen Rebeka Ubera EH Bilduko legebiltzarkideak eta Inigo Martínez Zatón Elkarrekin Podemoseko legebiltzarkideak hainbat gabezia antzeman zituelako. Lege egitasmoaren inguruan jarrera kritikoa agertu zuten, baina akordiorako atea ez zuten itxi eta iragarri zuten egitasmoa hobetzeko ekarpenak egingo zituztela. PP-ren ordezkariak ez zuten batzordean parte hartu. Goiz honetan, sailburuak argitu du osasun saila lehen arretan betetzeko zailak diren lanpostuetarako besteak beste landa eremukoak, pizgarriak, pentsatzen eta lantzen ari dela. Arreta beti izan da lehentasuna guretzako, legegintzaldi honetako estrategian ere horrela batua dago hasiera batetik, ez da orain berri datorren gaian. 2019an bat zegoen estrategia bat, lehen arretakoa Osakidetzan, eta pandemiaren eraginez pentsatzen dugu hori berrikusi egin behar dela. Horretan gagoz, ganera profesionalekin beraiekin. Hau da, barne prozesu batean ikusi ahal izateko, ikasitakoarekin, 2 urte haue pasa ondoren, 2019tik eta ona egin ahal izan diren gauza kontuan harturik eta ea, estrategia horri zeo zer gertu beharko zitzaion, gauzaren bat aldatu egin beharko litzateken, eta nahi dugu izan daitela, behetik eta gorako prozesu bat, benetan. Legebiltzar taldeen txandan kritika egin zizkioten lege egitasmoari, EH Bilduren ustez, zehaztasuna falta du proiektuaren edukiari erreparatuta, ez baitago argi zer arautu nahi duen osasun publikoa ala osasun publikoaren zerbitzuak, eta antzera lege egitasmoa orokorregia dela salatu zuen Elkarrekin Podemosek. Alderdiak ez dira atzo aurkeztutakoari kritika egin dioten bakarrak. Gurean esaterako Amaia Maior Satxe Erizainen sindikatuko kideak egin du lege egitasmoaren balorazioa. Berri ona da Euskadiko osasun publikoari buruzko lege egitasmoa izatea. Bere momentuan beste egitasmoa izan zen, baina azkenean ez zen indarrean sartu. Baina guk ikusten duguna da gabeziak daukala lege egitasmo honek. Satxe proposamenak egin ditugu, 30tik gora, eta datorren aste honetako datorren urriaren 19an legebiltzarrera joango gara gerri bat egiteko eta horre jasatuko ditugu gure proposamenak. Egiturazko neurriak sustatzeko hitzarmen bat proposatu du EH Bildu. Koordinatzaile nagusi Arnaldo Otegik egungo egoeraren analisi orokor bat egin du. Ondokoei erreferentzia egin da Ukrainiako gerraren ondorioei, joera autoritario eta neofasisten gorakadari eta atarian dagoen atzeraldi ekonomikoari. Hala uste du eskema zaharrak atzean utzi eta erronka berriei erantzuteko egiturazko neurriak hartzeko garaia dela. Modu honetan, Koalizio Subiranistak 10 puntuko ongizate hitzarmena aurkeztu du zerbitzu publikoen degradazioari eta desparekotasun sozialen gorakadari aurre egiteko. Aurkezpenean gizarte itun handi baten alde egin dute. Ongizate ituna planteatzen dugunean, filosofia horrekin egiten dugu planteamendua. Neurri paliatiboak bai, neurri estrukturalak ere bai, berandu goazelako. Horregaitik eta bukatzeko, esaten ari garena da gaur planteatzen dugun hau Euskal Estadu itun batetarako proposamena da. Jendea babesteko, gehiengo sozialak babesteko. Eta zentzu horretan, egiten dugun proposamena herriari egiten zaion proposamen bada. Herriarekin egiteko, nahi dutenekin egiteko. Guztion onerako den itun bat proposatzen dugu Euskal Herri luze zabalean. Ez bakarrik 3 probintzietan, Euskal Herri luze zabalean. Euskararen festa garrantzitsua den Nafarroa oinez, jaialdia ospatzeko gutxi falta da. Aurten Tafaian egingo dute eta Iruñean eman dute goiz honetan egitarauaren berri entzun. Tafaiako ikastolak mende erdia bete du. Eta oinez honen leloak gogoratzen duen bezala, gure erdialde maitean Euskara ereiten jarraitu nahi dugu. Azken hilabeteetan askotan egin dugu amets urriaren 16arekin. Gure ametsetan ilusioaren eta guztiok berriro Euskararen alde elkartzearen ideia gisa ageri den eguna da. Era horretan, egun goinez aurrekoen antzera antolatu dugu. Eta horregatik, urriaren 16an, Tafaiak beso zabalik eginen die harrera Euskal Herri osotik hurbilduko diren lagun guztiei.
Arratsaldeon, 4 eguneko lan astea gero eta gehiago edatzen ari da munduan. Hala lan malgua lanaren eta bizitza pertsonalaren arteko oreka handiagoa ahalbidetuko duena eta osasun mentala izango dira datozen urteetan enpresek eta lan merkatuak izango dituzten erronka nagusietako bi. Paradigma tradizionala zalantzan dagoen unean gaude, pandemiak ere eragindu hori bada 4 eguneko lan astea ezarriko balitz, epe motzean antzemango genituzkeen ondorioez galdetu diogu gaur gurean Julen Bollain ekonomistari, entzun. Pertsonangan, logikamente ikusi da lan ordu jardunaldi murrizketa osasunerako, bai fisikorako, bai mentalerako onurak dituela, nola ez, kontziliaziorako ere onurak izan ditzake, eta gero, lan merkatuan, bai, desenpleguarekiko eragin bat izango zuken, ze azkenian lan jardunaldia murrizten baldin badugu pertsona gehiago sartu aldiaz lan merkatura lanpostu batekin, ez? Beraz, nik uste aldage guztia kontutan izan behar dira zela, baina kontutan izan behar dugu bai, eta hau importantia da, enpresa guztietan lan jardunaldiaren murrizketa, soldata murriztu barik, zaila izan daitekela aurrera eramatea. Lan gatazketan berriz aipatu dugu, Bizkaiko metalgintzan 3 greba egun ditu dituzte LAB, UGT, Comisiones Obreras, ESK, CNT eta CGT. Sindikatuek negoziazio mailaren 60% ordezkatzen dutelarik, ELAK 40% ordezkatzen du, eta orain gutxi deialdiarekin bat egin arren ez du gehiengo sindikalarekin protestara joko. Bizkaiko metalgintzako 50.000 langile grebara ditu dituzte sindikatuek. Egun lan hitzarmena negoziatzen daude FEDEN patronalarekin, baina gehiengo sindikalak patronalaren negoziatzeko borondate eza salatu du. Momentu honetan negoziazioa blokeatuta dagoela edo inkluso negoziazioa ez dela hasi. FEDEN mahaira itzuli da aurrera egiteko inolako asmorik gabe. Uste dute gainera patronalak aurkeztutako proposamenak lan baldintzetan atzera pausoak dakarrela. Bere proposamenean punto gehienak regresiboak direla, atzera pausuak direla. Planteatzen diguna da, orain arte lortutako eskubide batzuk okertzea. Eta horren truke eskaintzen diguna da soldata igoera oso eskazak eta KPI-rekin ez daukate inolako loturarik. Bizkaiko metalgintzan 3 greba egun deitu dituzte LAB, UGT, Comisiones Obreras, ESK, CNT eta CGT sindikatuek. Negoziazio mailaren 60% ordezkatzen dute. ELAK berriz mailaren 40% ordezkatzen du eta deialdiarekin bat egin arren gehiengo sindikalak eta ELAK bakoitzak beraldetik grebara deitu dituzte beharginak. Haustura sindikalaz galdetu dio Amaika telebistak helari. Nik ez dakite haustura deitzak gehiagietan. Nik uste dut gehiagi dela, zeren azkenean organizazio guztiak goaz greba eta greba prestatuko dugu. Guk ere, elatik berrezten dugu voluntadea eta gogoa beste sindikatuekin hartu omena eta lanketa egiteko, baina bete ere guztu dugu hor edukei buruz hitz egin behar dugula. Patronalak negoziazioa blokeatzen jarraitzen badu gainera, greba gehiago aurreikusten dituzte. 3 greba egun eta hauek ez badagoela akordiorik, argi daukagu grebak deitzen jarraituko dugula. Hortik aurrera, orain zentratuko garena izango da 3 greba hauek ateratzen eta gero ikusiko dugu zer gertatuko den. ELAK alaber Bizkaiko metalgintzan greba mugagabea deitzeren alde egin du. Dugula salto kualitatibo bat behar genuela grebetan eta hori da guk ere orain uste duguna, ez? Lan gatazke Zaraban, LAB sindikatuak protesta egin du goiz honetan Gasteizen, hezkuntzaren legearen aurreproiektua salatzeko. Sindikatuak zehaztasunak eskatu ditu zentroen betekizunei dagokienez. Nerea Garzia. Eusko Jaurlaritzak irailaren 14an hezkuntzaren legearen aurreproiektua aurkeztu zuen. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan indarrean sartuko den hezkuntza legearen zirriborroak zenbait erreakzio eragin ditu euskal sindikatuetan baita eragiletan ere. Sindikatuek zehaztasun falta salatzen dute. Hala da, LAB sindikatuak manifestaziora deitu du euren ekarpenak kaleratzeko. Guk aurkeztu ditugu Eusko Jaurlaritzari aurkeztu dizkiogu olako ekarpen batzuk legearekiko eta mobilizazioen bidez ere egingo ditugun aldarrikapenak datozen asteetan. Aurrera pausoak, langileak, betekizunak eta inbertsioa. Azken hau azpimarratu nahi izan dute, legearekin lotura ez izan arren aldarrikatu behar den eskakizuna delako.
Eusko Jaurlaritzak aurkeztu duen zirriborro horrek ez du jasotzen hezkuntza eskumen osoak eskuratzeko ambiziorik, ez du egiten inolako planteamendu eurik gaur egun izarrita dagoen hezkuntza sistema duala gainditzeko, ez du egiten euskalduntze prozesuan benetako jauzia planteatzeko, orduan ez du egiten inolako definiziorik eta ez ditu langileon beharrak eta eskariak aintzat hartzen. Beste sindikatuei dagokienez, Steilasek salatu du Jaurlaritzak hezkuntza pribatizatu nahi duela eta legeak hainbat hutsune dituela. Elak berriz lan baldintzen mahai baten osaera sindikatuen eskaerak bideratzeko eskatu du. Bizkaiko erresidentzietako langileek urrian ditutako 3. eta azken greba eguna izan dute. Grebalariek Bizkaiko Foru Aldundiaren aurrean egin dute kontzentrazioa. Guztira 9 greba egun izan dira patronalek asistentziaren kalitatea hobetzeari eta langileen lan baldintzak hobetzeari uko egin ziotenetik. Zaintza eredu baten aldeko apostu egiten jarraitzen du. Emakumeen kontura mantentzen den eredua. Maitzea, patronalek negoziatu nahi ez dituzten aldarrikapenak dira. Guk argi daukagu. Prioriza el negocio. Eta nazioartean Europako 54 herrialdeetako estatuburuek eta gobernuburuek topaketa egin dute ostegun honetan Pragan Europar erkidego politikoa izenekoaren lehengoi bileran. Batzarrean Ursula von der Leyen Europako batzordeko presidenteak asteazkenean egindako proposamena eztabaidatu du, alegia gasaren prezioa mugatzeko ibilbide horri berria ezarri behar den, ala ez. Europar Batasuneko estatuburuez eta gobernuburuez gain Balkanetako 6 herrialdetako ordezkariak joan dira. Baita Erresuma Batukoa, Norvegiakoa, Suitzakoa, Islandiakoa eta Liechtensteingoa ere. Ukraina eta Moldavia ere izan dira hautagai estatusa baitute, bai eta Georgia, Armenia eta Azerbaijan ere. Aurreikuspena da Ukrainiako presidentea Zelenskik modu telematikoan parte hartzea. Von der Leyenek ibilbide horria proposatu du eta bertan 4 ideia edo bloke daude. Kide diren 15 estatuk, tartean Frantziak, Italiak, Espainiak, Poloniak, Belgikak, Esloveniak, Portugalek edo Greziak, asteak daramatzate presioa egiten Europar Batasunak gehieneko prezioa jartzeko gas importazio guztiei eta bide batez gasaren prezioa ezartzeko Europar Batasunean erreferentzia den indizea erreformatzeko. Gai aldatuta berriz, abortuaren aurkako kontzentrazioak itzuli dira Euskal Kliniken aurrera legez debekatuta egon arren. Duela hilabete batzuetatik ona lege berri batek espresuki debekatzen ditu horrelako elkarretaratzeak klinika horietara joaten diren emakumeen eta haien profesionalen aurkako jazarpen modutzat hartzen baitira. Hala ere, asteon, istilu nahikoa izan da Gasteizko Askabide klinikan. Aurkitzen ditugu gure klinikaren aurrean, eta guk egiten duguna azkenean da, lege bat dago, lege hori martxan jarri zenetikan ez ziren egon, lehenago egote ziren, orain arte ziren egon, eta orduan guk lehen bazta azkenetikan egunero hor da aurrean dazkagu, eta guk egiten duguna da, hau denuntziatu, identifikatzea deitu poliziari esan, identifikatzeko pertsona horiek, jakiteko nor denuntziatu behar ditugun, eta mesedez legea aplikatzea, eta orduan ezin duten klinika aurrean egon, alde egitea mendikan. Karo, gure harridurako lehenengo egunetan ikusten dugu nola poliziak ez duen horrelakorikan egiten, eta bidaltzen ditu, jarraitzen uzten die egiten. Orduan, gu justizia joten gara, denuntziatzen dugu justizian. Emakume bat, eta datorren emakume batek ez dituela aurkitu behar, bidean horrelako koakziorikan jasarpenik emango dituen beste pertsonak.
denon garaipen bat izan da, osea, zorionak. Bai, hori da. Ez gaituzten horrexatu, ez gaituzte pasean utziko, hau jarri, hemen jarraituko dugu. Hora borroka feminista! Bestaldetik, Zaldibarko Luiziaren aurretik eta ostean Jaurlaritzak Europako legedia bete duela ebatzi du Europako batzordeak. Azken honek dio ez duela lege austerik ikusi eta Eusko Jaurlaritzaren jokaera babestu du. Gainera Arantxa Tapia sailburuak adierazi du Berter Recycling enpresak 2018ko egonkortasun ikerketa bat ezkutatu ziola Jaurlaritzari. Europako batzordeak dio Zaldibarko hondamendian Jaurlaritzak ez zuela lege austerik egin eta beraz honen jokabidea babestu du. Bai hondamendia gertatu aurretik baimen administratiboak banatu eta zabortegiaren kontrolari dagokionean eta baita ondoren ere larrialdiari aurre egin eta ingurumena babesterakoan. Halaxe iragarri du Arantxa Tapia ingurumen sailburuak. Emaitza bezala aipatzen du ez dagoela inongo lege austerikan hemen prozesu guzti honetan eta Europar Batasuneko lege guztia betetzen dela eta nolabait abala ematen dio Jaurlaritzak Zaldibarren egiten duen ekimen guztiari. Eta akatsa beste nonbait egon litekela iradoki du sailburuak. Europako Batasunak egindako txostenaren arabera zehazten da 2020an hasitako ikerketaren arabera agintari eskudunek Europar Batasuneko legeria betetzen zela bermatzeko beharrezko neurriak hartu zituztela. Kasurako zabortegia ustiatzen duen enpresari baimena ematean, zabortegia ustiatzeko fasean baldintzak betetzen zirela egiaztatzeko kontrola jarraipenak eta aldizkako ikuskapenak egoki egin zirela dio txostenak. Bestalde azpimarratzen da istripuaren ondoren Jaurlaritzak premiazko neurri zuzentzaileak hartu zituela giza osasunean eta ingurumenean eragin negatiboak murrizteko. Azkenik batzordeak gertakariaren ondorioz agintariek hartutako neurriak aipatu ditu txostenean. Hala nola zabortegiaren inguruan eta Ermua eta Ibarko hiri inguruetan airaren kalitatea etengabe zaintzea. Gaineratzen denez erregistratutako enpresa espezializatu bati agindu zitzaion amiantoari buruzko ikuskapena egiteko eta zabortegiaren inguruko ingurumen laginak eta analisiak egiteko. Testu inguru honetan nabarmentzekoa da Europako batzordeak ebaluatu duen informazioa honako hauetan oinarritzen dela. Batetik Ricardo Environment enpresak egindako kanpo auditorian eta bestetik batzordeak berak Eusko Jaurlaritzari eskatutako informazioan. Mangamoren 16. edizioa ospatuko da urriaren 14 eta 16 bitartean egitarau zabala izango du adin guztientzako pertsonentzat zuzenduta egongo da eta mangaren edo animearen zaleak eta ez hain sutsuak bilduko ditu ikusi. Mangamore manga eta anime jaialdia bueltan da Zornotzara aurten Mangamoren 16. edizioa ospatuko da urriaren 14 eta 16 bitartean. Eta, ematen dugu batxo hasi ingela, baina 16 urte zaraba gara, eta Mangamore programa hemen daukogu. Egitarau zabala, egitarau oparoa izango du gainera Mangamorek adin guztiako pertsonentzat zuzenduta egongo dena. Izan ere mangaren edo animearen zaleak eta ez hain zutzuak biltzen ditu. Manga munduaz haratago, Mangamorek adin eta familia guztietara iristea du helburu. Lehen andonik aipatu da, gure lana familiei zuzentzen dugu. Eta horregaitik izango dira ekitaldiak, tailerrak eta txutxutren irteerak jaialdiak irauten duen 3 egun hauetan. Mangamorek 5 gune izango ditu aurten. Aurtengo edizioak 5 gune izango ditu, gune gorria Morebieta 4. frontoian egongo da, gune berdea Zelaieta zentroan, gune morea Gaztetxokoaren sarreran, gune urdina Zelaieta parkean jarriko den karpan eta gune horia Zornotza Areta eta Herriko plaza artean egongo da. Megamax eta El Quinto Emperador youtuber ezagunak egongo dira Zornotzan gainera. 2 youtuber horrek gune gorrian egongo dira urriaren 15ean 12:30 aurrera. Aurreko edizioan 12.000 lagunek Zornotzara gerturatu ziren Mangamore jaialdiaz disfrutatzeko. Bada Zornotzako udalak aurten ere jendetza espero du. Gitxienez, espero errepikatzea azkenengo zenbakiak. Itzalditako 2 euskara izango dira. Urriaren 14an Jose Antonio Morselinek iaz EHUk argitatutako gidaren zetasunak emango ditu. Eta Jose Carlos Torrek eta Maitan Etxebarriak komiki eta ilustrazioa aurkeztuko dute. Hoi bezala, cosplay eta ASEAN Dance lehiaketak ere egongo dira.
Edo nolare, manga eta animeren jaialderen egitera osoa mangamore.eus atarion dago eskuragarri. Pakito Lujanbiokia 30 urte egin zituen kartzelan, Amaiur Iragik 19 urte ditu eta aita kartzelan zuen jaio zenean, Ibon Garatek anaia galdu zuen bisita baten bueltan hil baitzen eta Inaxio Oiarzabal sareko kidea da. Lau horien testigantza jasotzen du naizen ia amaiera ikus entzunezko erreportajeak. Sakabanaketaren eta urruntze politikaren amaieraren atarian egon gaitezkela eta horri begira ondu dute lana. Aste honetan aktualitatean izango da gainera, sarek mobilizazio eguna antolatu baitu larun bat honetarako Donostian. Presoen sakabanaketa hainbat hamarkada daramatza eta giza eskubideak zapaldu ditu behin eta berriz. Helburu jakin batekin jaio zen, baina helburu hori ez zen bide horretatik heldu eta espetxe politika honek eragin duen gauza bakarra sufrimendua areagotzea izan da. Bai presoena, baita senide eta lagunena ere. Azken urteetan egoera asko hobetu den arren dispertsioak oraindik jarraitzen du. Bizitatik bueltan, Burgos onduen, Sarrazinen, autoestripu aukiban, edadeko jendia gelditu da, bere senidek ikusi gabe. Etaparen amaiera bezala, ez? Apur bat nola doazen denak hurbiltzen, kideak ere elkarrekin dauden. Legeak dioen baldintzak betetzen dituzten preso asko dira, 3. graduan beharko luketenak, 2. graduan ja baimenekin egon beharko liratezkenak, eta naiz eta bide hori pixkanaka egiten ari den ere, oraindikan asko dira bide hori egin beharko luketenak eta oztopo pila bat aurkitzen dituztenak, ez? Ani Erno, frantziar idazleak, jasoko du aurtengo literaturaren Nobel saria, memoria pertsonalaren sustraiak, banatze prozesua eta mugatze kolektiboa azaleratzeko erakusten dituen ausardiagatik eta zorroztasun klinikoagatik. Iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan ETS taldearen Abuela Maitea kantuarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira arratsaldeko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Gero arte. Soilik zuk dakizun bezala, gelditu dezagun denbora gure begiradan. Orain arte ez dut aurkitu abagunerik onena, aitortzeko besten aurrean niretzat zu izan zarena. Ezkutuko zaindaria, itxasargia bidean, babestu nauzu behar izan dudanean, inork ez bezala, zurekin lo hartzen nuen, nire egun ilunetan, zurekin ametxe